Orain dela urte batzuk, Montessori metodoan inguruan informatzen eta formatzen hasi ginen. Ez gara Montessori eskola bat, baina bai azkeneko urteetan Montessori metodoan oinarri batzuk txertatzen joan gara. Gure metodologia 3 ardatz nagusitan gorpuzten dugu. Bat, egokitutako espazioa, 2, haurra eta 3, bidelagunaren papera. Espazioa haurren beharretara egokitzen joan gara. Egokitutako giroaren helburu nagusia haurra modu autonomoan hazi eta ikastea da. Honek guztiak haurraren garapen soziala, emozionala eta intelektuala sustatzen du, eta hau dena inguru giro ordenatu, harmoniko eta seguru batean. Egokitutako giro batek dimentsio bikoitza du, bat fisikoa eta bestea psikikoa. Alderdi fisikoa gelaren antolakuntzari dagokio, eta alderdi psikikoa berriz bidelaguna irakaslearen eskuetan dago. Irakaslea lortu behar du, espazio hori haurrei nolabait lasaitasuna transmititu, goxotasuna, harmonia, ez hori ja irakaslearen esku hartzea izango zen. Metodologia honen helburua haurraren garapena eta bere aldi sentikorra kontutan hartuz, haurraren autonomia bultzatzea da. Honetarako haurrak aske mugitzeko aukera du. Irakaslearen papera bidelagun izatea da.